Gaur gurera Juan Ignacio Artxoaga etorri zaigu, Kuku bat elkartetik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Kuku bat elkartetik zatoz, ez? Eta ezagutzen ez duenarentzat zer da elkarte hau? Bueno, Kuku bat izan da turismo etnokulturala edo antolatzeko saio bat. Eta, bueno, beraz, turistei begira osatutakoa. Helburua zen turistei, garai honetan, gero eta turista gehiago dauen garai honetan, turistei balako eduki alternatiboak edo eskaintzea, ez? Betiko historiak, betiko kontuak kontatzeaz aparte, badaude beste batzuk horretarako, eta guk gure ikuspuntutik, Euskal Herriaren ikuspuntutik, Euskal Herriaren historiaren ikuspuntutik, euskeraren ikuspuntutik, halako beste eduki batzuk osatzea haidi eskaintzeko, guri bisitan etortze zaizkigunean, ezta? Horrela hasi zen, eta gero, bizitzan gauza asko bezala, bide batetik hasi, eta gero beste aldera abiatu da, ezta? Zergatik, turistentzako edukiak prestatzen genbiltzen, garai horretan sortu ziren, arkitu genituen hainbat gauza, turistentzako ez ezik, bertakoentzako ere oso interesgarri zirela konturatu ginen, eta batez ere sukaldaritza kontuak, erresak direlako, harinak eta gustagarriak, kontu pare bat oso interesantea sortu zen. Eta haien artean Nafar tortilla deitzen diozuena. Haien artean Nafar tortilla izena jarri dioguna, pixka bat ebatxi zaigun, ostu zaigun deitura ordezkatzeko, patata tortillari, badakigu tortilla espainola esate zaiola, baina Nafarroan sortu zen, edo Nafarrokoa da, bere izaeraren aurreneko dokumentua, horregatik Nafar tortilla esaten diogo. Eta nola aurkitu zen dituzten dokumentu hauek? Dokumentu hau, kontua izan zen, turistentzako edukiak eta prestatzen ari ginela, norbaitek bota zuen nola patata tortillaren jatorriaren inguruan bazela Zumalakarregiren inguruko anekdota bat. Nik egia esan denuen ezagutzen, baina nahiko zabaldua da, geroztik ikusi dut jendeak ezagutzen duela. Eta kontua da, lehen karlistadan Zumalakarregiren tropek Bilbo setiatuta zuten garaian, halako batean, Begoñako baserri batera joan zela generala zerbait jatera. Eta ez zutela ezer, eta etxeko andreak arrautzak eta patatak besterik ez zeudela, eta harekin osatu zuela edo asmatu zuela patata tortilla eta Zumalakarregiri gustatu, eta handik aurrera zabaldu zela pixka bat. Horre, Kuku baten barruan izaten dugu, burruka txiki bat, batzuk leyenda zaleago dira, eta beste batzuk ez hainbeste. Orduan, batez ere turistentzako edukiak eta nahi gustatzen zait bereiztea, ez da? Hau hola da, eta hau horrela omen da, ez da? Edo kontatzen da, edo esaten da. Eta inguru horretan, halako eztabaida bat eta Zumalakarregi eta tortilla da, ez da, oso leyenda kutxo ondila du horrek. Hori, informazio bezala ezin dugu eman edo. Begiratuko dut, zehose jakitea badagoen, edo zer dagoen, argitaratuta dagoen, edo bildurra da, zu turista bati kontu bat esatu duzulakoa, eta agian bada informazio bat zuk ezagutzen ez duzuna, eta uste zaitu parregarri, eta esatzen zuen, ez etxorak bete esatzen duzu, patata tortilla olata, gehatzen zea, itzik gabe tontoa bezala, ez da? Horrelako horik ez gertatzeko esaten, holako leyenda hori baldin badu, goazen benipin, pixka bat enteratzea, begiratzea, eta beste histori edo beste jatorri edo dauden. Eta hortik etorri zen da, hasi ginen begira, eta konturatu ginen, bazala, Nafarroan dokumentu bat, patata tortillaren aipamena egiten zuena, 1817an, justu karlistadaren aurretik, ez da, garai horretan. Baina, konturatu ginen aldi berean, dokumentu horri ez zizaiola kasu handirik egiten, ez zizaiola garrantzia handirik ematen. Eta zergatik hori, bazirelako beste bi dokumentu hori baino zaharragoak. Patata tortillaren jatorritzat
jotzen zirenak. Orduan, horregatik Nafarroakoa etzen oso ezaguna. Eta nongoak ziren, beste bideo? Bueno, bata zen Liejakoa, Belgikako Liejako 1604ko errezeta liburu bat. Oso ezaguna. Izan ere, latinez idatzita ez dagoen zaharrena. Zati, zaharragoak badaude, monastegietan eta Erdi Aroan eta horrela, baina latinez idatzitakoak. Eta hau zen, aro modernokoa, esan dezagun, latinez idatzita ez zegoen lehenbizikoa. Ale bakarra geratzen dena, eta ale bakar hori aurkitu zen 200 urtez galdutzat eman da gero. Erabat galdutzat eman da gero. Orduan, liburu bat zen oso aipatua, bere garaian 18. mendean hasi ziren aipatzen liburu hau, eta geroztiko sukaldaritza liburuetan eta erreferentzia asko zeuden liburu horrenak, baina liburua bera galduta zegoen. Eta 1900, ez dakit, Bigarren Mundu Gerra inguruan, ale bat azaldu. Eta orduan, oso famoso egin zen, ale hori erosi zuten, museo batean ondo gordeta dago, eta han zegoen patata tortillaren erreferentzia izan zitekeen aurreneko aipamena. Bueno, aipamen hori gertatu da, geroztikan konturatu dirala, ez zuela balio. Eta aipamen horren, zergatiken, ze gertatu zen hor, patata etorri zanean Ameriketatik berri ezan, eta berri ezan ez zuen izenik. Izena jarri behartzi zaio. Orduan, izena jartzerakoan, normalean gertatzen dana, konparatu zen, bertan zeuden gauzekin. Eta zertzan, frutu bat lurpean sortze zana, eta trufarekin lotu zuten garai hartan. Orduan, hasi ziren trufa deitzen patatari. Tartufo, italianoz, eta kartofel, alemanez, gaur egun oraindik, alemanierazko hitza patata esateko hortik handator, trufatik handator. Bueno, gu gero patata ustet Ameriketatik datorren izena dela, baina beste tokitan, frantsesez pomme de terre, oraindik esaten zaio, lursagarra, garai batean euskal neologismoare erabiltzen zana. Bueno, kontua da, errezeta horretan, trufak aipatzen zirala. Eta pentsatu zuten ikusita, trufa badakizu, perretxiko badala, oso preziatua, oso aromatikoa, eta kasik jateko baino, kondimento moduan erabiltzen dana. Errezetan trufa horrekin zer egite zuten ikusita, gaur egungo ikuspuntutik, gaur egungo sukaldariei, ez zizaien burutik pasa olako disparatea egin zitekenik trufa batzukin. Orduan, segurutzat jozuten patata zala. Eta horrela egonda urtetan, patata tortillaren jatorria, ua zalakuan, ontzat eman da. Eta halako batean, norbaitek irakurri zuen liburu osoa, zatik hori askotan gertatzen da, jendeak alperkeria du liburu irakurtzeko, eta pixka bat irakurtzen du, eta konklusioak ateratzen ditu. Norbaitek hartu zuen liburu osoa irakurtzeko lana. Eta konturatu zen, liburua 1604koa izan arren, bertan deskribatze zala, 1525ko bankete bat. Liejako obispoaren, izendapena ospatzeko edo egindako bankete handi bat. Eta, plater hori, gure ustezko patata tortilla hori, bertan azaltzen zen, esatzen, zerbitzatu ziren plateren artean. Eta orduan konturatu ziren, zeren, patataren ibilbidea Europan oso ondo dokumentatuta dago, 1525an patata oraindik etzala Belgikara iritsi. Eta horrek eman ziren, pista esateko etzala patata, trufak zirala. Beraz, urte askotan jatorria ueratzala pentsatu ondoren, ube tatxatu ditzuten. Eta gehatu zen berriz, Iruñekoa, sailkapen buru, ezta? 2006an edo berriz, Aranon azaltzen dan Espainiar historialari bat, gainea CSI-koa, Espainiko ikerketa zentro gorenean lan egiten duen historialari bat, eta CSI-ren izen hori behin eta berriz aipatuz, esanez 1782 inguruko, beraz,
21 urte lehenagoko beste aipamen bat bazala Extremaduran. Villanueva de la Serena deitzen dan herri batean. Bueno, hori sortu zanean, berehala, berriz ere, Iruñako referentzia, bigarren geratu zen, da bigarrenak, kasu egiten ez du zertarako balio. Bueno, eman zioten sekulako publizitatea, Espainiko medioetan, Villanueva de la Serenak bere burua izendatu zuen patata tortillaren munduko burua, dakidenez errotonda bat ere, jarri dute patata tortillaren monumentuarekin, badakizu hemen zehose, turismo erakartzeko zehose inbarra daukazu. Eta bueno, hori egin zuten, eta horrela segiatu zen. Eta asko zabaldu da, eta baita hemen ere, hemen bertan jendeari galdetzen diozu, eta esatzen ez hoi Extremadurako zea edia, ez da? Asko zabaldu da, medioek badakizu, zein darra duten, eta horrela gehiatu zen zabalduta. Bueno, berri hori aztertzen hasi ginen, eta arraro. Bai, bazuen kiraz pixka bat, zeren behin eta berriz, nola da Espainiko zea, aztu zait. Zesigla nola dian. Zesik, igual? Zesik, bai, zen errese da frantzikoa, zesik da Espainikoa, ez da? Bai, Centro Superior de Investigación Científica, alako zeuze, bai, zesik. Behin eta berriz zesiken aipamena. Abakizu, norbaiteko bere autoridadean aipamena egiten danean, eta benga zesik, eta erreferentzia, revistaren erreferentzia, hau azaltzen da, alako zean, alako tomoan, alako argazkian, alako alean eta alako orrialdean. Baina gero, deskribapenaren aipamenik ez. Inon ezin topatu zen, bila, azkenian arkitu nuen deskribapena. Eta deskribapena arkitu nuenean, ikusi nuen, ulertu nuen zergatikan saiatzen ziren deskribapena izkutatzen. Betxa ez zuzen nolako patata tortilla ezan, han deskribatzen zana, arrautzik ere etzuela. Atera kontuak. Orduan, montatu zuten sufle bat horren inguruan, ikaragarria, baina danak ezurra. Errazeta bera, aipatzen den dokumentu horretan, deitzen da pan de patatas. Eta da, buñuelo bat. Irina patata txikitu, xehetu, birrindu, eta irinakin nastu, eta huez hartaira bota. Ez patata tortilla zen. Eta orduan zer egin zen duten? Bueno, orduan esan genuen, hemen ikusi, iruzur bat dago ikaragarria, eta garbi dagoena da, aurreneko aipamena Iruñakoa dela. Eta orduan esan genuen, hau, jakinen behar da, jakitera eman behar da, hau ezin da horrela utzi. Eta erabaki genuen, zerbait egin behar zela. Zer gertatu zen gainea? Gertatu zen, hori dana jakin genuenerako, 2017ko urria zela. Eta dokumentua zen 1817koa, alegia, 200 urte behitezen, bigarren mendemuga. Eta urrian genden, esan duen, zehozein behar dugu, nahiz eta geratzen den denborarekin, txapuza xamar ateratzeko arriskoa egon, ezin duten 200 urte edo 200 bat, ez da berdin, ospakizuna zerbait egin behar da. Eta etorri ginen, Iruñara, egon ginen gobernuarekin, marketing, hainbat sailekin egon ginen, bai udalarekin, bai azkenian gobernutikan, ekonomia sailburupeko, azkenian ez da gizza departamentu zen, zehatz-mehatz, egon ginen marketingekin, egon ginen, pertsona maitena eskutari izan, hori izan gure kontaktua, ez naiz goatzen departamentuaren izena zein zen, baina, haiek ikusi zuten gauza oso berezia zela eta eman behar zela, eta eman zuten diru laguntza bat eta egin gendun zentralen ospakizun bat. Xumea, etzan gauza handia izan, baina lortu gendun 15 bat lagunek parte hartzea, Nafar tortilla lehiaketa bat egin genuen eta pentsatu genuen urtero errepikatzea nun baiten. Eta urten hirugarrena. Eta urten hirugarrena, bigarrenen kale egin genuen, hor izan zen gora bera txiki bat, Lizarran egin behar genuen, eta gero, lanak banatzerakoan modu batean
esan genuen, eta gero, ezin izan ziren osatu, euskaraldia zen, gauza gehiago ziren, eta, bueno, ezin izan zen osatu, eta azkeneko momentu, bertan behar utzi behar izan genuen. Baina, bueno, aurtengo gaia lortu dugu, eta gure asmoa da, urtero, Nafarroan edo Nafarroa oian, nunbaiten lehiaketa hau errepikatzea, urtero, ezagutzera emateko. Bestela oso zaila da, guk ez dauzkagu beste batzuk dituzten komunikabideak, gauzak horrela zabaltzeko, eta konturatzen gara, nahiz eta Iruñean zerbait egin genuen, eta presentzia pixkate izan genuen, gero presentzia hori jendeari ahaztu egite zaio. Etxarrira joan gara, eta etxarrin inorgetzuen honen berri, ez da. Eta oso polita da, ez da patata tortilla lehiaketa bat bakarrik. Alde hortatik ere, esan beharra dago, gastronomia aldetik oso interesgarria dela. Da bain, etorri beharko dugu pixkat aipamen historiko hori egitera, ez da. Aipamen historiko horretan, esaten du, hemengo emakumeek badakitela, arrautz gutxikin, tortilla ederra egiten askorentzat. Pentsatu behar da, garai hartan arrautza lujozko produktu bat dela. Orduan, patata tortillaren sorreran dago, pobrezia, eta dago, arrautza jateko ilusioa zabaltzea. Orduan, bi arrautzekin tortilla bat egin beharrean, jartzen diozu gauza mordo bat, eta egiten diozu tortillazko larru bat, opil bati, eta hori da patata tortilla. Gabezitik eta txirotasunetik sortutako zerbait, herriak sortutako zerbait. Beraz, patata tortilla hasieran ez da patatakin bakarrik egiten. Eta errezetan aipatzen, ez da errezeta, deskribapenean aipatzen dianak hartu ditugu guk oinarri bezala, gero lehiaketatan eta halako araudi moduko bat, edo arau mailako zerbait emateko. Eta orduan, han aipatzen dena da, egiten dutela arrautza gutxikin, tortilla edertu, erantziz, naiz patata, naiz ogia, naiz beste edozer gauza. Eta orduan, jendeak ulertzeko, hau zen, zuk potajea egiten duzunean bezala, azkenean, arek dana onartzen du, ezta? Bai, berez izango da, edo babarronak, edo izango dira lentejak, edo baina gero harrapatzen baduzu azanaio bat, edo tipula, edo porrua, edo harrapatzen duzuna, eta saieski puska bat, eta, bueno, sukaldean harrapatzen duzuna. Orduan, egin dugun definizioa eta lehiaketetan erabiltzen duguna hori da pixka bat, ezta? Esatea, bota ditzaio gezu nahi duzuna. Espiritu horri atxikita, langostinoak ez dizkiozu jarriko. Eta ez diozu jarriko ere, 200 gramo ez dakit, saieskila baldin baduzu, hori egintzan garaian, agian pixka bat botako zioten mutur bat geratu bazan, baina gero saieskila baldin bat zeon, plater nagusi bezala jarriko zuten, ezta? Orduan da, erantzi, nahi duzuna, patata, arrautza, eta ogila. Hori bai, 3 horiek badaramatza. Eta gero, nahi dezuna. Baina nahi dezuna, espiritu horrekin. Gauza xumea, baratzekoa, zeakoa, edo sobran bat. Etxean sobran bat baldin badukazu, ezta? Orduan, gu, denbora honetan, gizu hemen danak nahiko sukalde zale, kabo sukalde izaten geha, eta saio batzuk egin ditugu. Orduan, ogila integratzeko, 3 modu bilatu ditugu, gerozak gehiago egongo dian, ezta? Bata, ogi kurruskoak egitea, ogila prejitu, gizu purean eta garai batean egiten bezala, eta hori erantzi, arrautza, patata, eta oso goxo egetzen da. Baina, azkar jan behar duzu, bestela beratu egiten da, eta bere grazia hori galdu egiten du, ezta? Ostalaritzan eluke balioko, 12 ateatzen tortilla bat, 3etan ja, ogi horrek bere grazia galdu du. Eta bestea da sopak egitea. Baserritan, ez dakit zuk ezagutu duzun, horrelako horik, baina
Baserritan garai batean, ogi zaharrak aprobetxatzeko modua izatezan zopak egitea, alegia beratzea, zeo zertan. Eta normalean beratzezan esnetan edo ardotan, baita ere. Orduan, oiki izan dira, ogia integratzeko guk asmatu ditugun hirubideek eta jendeari aholkatzen dizkiogunek parte hartzerakoan eta zehatzen. Eta oso emaitza goxoa ematen dute. Oso goxoa. Eta guain, etxarrin, pixkate aurretikan joan ginen, lehiaketa prestatzeako eta pixka bat girotzeko, gauza horiek ikustea, eta elkarte batean egin zuten saio bat, eta jendea harrituta gehiatu zen, ze gauza goxoak atera lehizken bi gauza horiek aldatuta betiko patata tortillan. Gauza oso diferenteak eta oso goxoak atera lehizken. Txapelketa da igande hontan etxarrin? Bai. Eta badakizu zenbat jendek parte hartuko duen? Ez dakit zenbat jende parte hartuko zuen, egia esan. Oin dala gutxi kanpotikan etorri naiz eta ez daukate deskonektatuta ibili naiz. Baina, pentsatzen dut, guan izan ginen, ekainean izan itzen. Ekainean izan itzen, hango elkarte bateko jendearekin, eta gainea oso esku egokiko jendea zen, teorika bat eman, gida baimena ateatzeko bezala, teorika bat eman, eta kotxe hartu daia ibiltzen badakina, holako batekin topoin nun. Teorika bat eman, eta prestatu zen aurreneko tortilla, mundiala zegoen, mundiala. Eta hori izan zen, egun batean joan nintzen, horretarako, horiek bakarrik erakusteko. Eta gero, bigarrena izan zen ja, jendaurreko bat, etxarrin bertan, jendaurreko bat, plazan, jende gehiago hori erakusteko eta parte hartzea eta pixka bat sustatzeko, eta bigarrenean egin zuten tortilla, benetan ikaragarria zegoen, ikaragarria. Orduan, berak ere, maixu lanak ondo egin baldin baditu, pentsatzen dut, maila altu egongo dela eta oso tortilla goxoak jango direla. Eta gero, sariak ere egongo dira, ez? Bai, sari xumeak, sari xumeak, guk ez daukagu aurreko handirik eta gaina erakunde handien laguntzarik ez dugu, hor izaten da, tokian tokiko udalak eta laguntza pixketen baten duena. Dena den, hemen inorez gaude diruagatik, ez antolatzen gabiltzanok eta ez da parte hartzaileek ere nik uste, gehiago dala, parte hartzearen grazia, errez eta deskubritzearen grazia, eta, gu nahi gendukena da, gero, hau sustraitzea. Eta ez izatea bakarrik lehiaketa egunean egiten dezuna, baizik eta, jendea ohitzea eta errekuperatuz garai batean tortilla hau nola sortu zen eta zer izan zen, etxeko sukaldetan ere, hau, noizian behin, jateko kontua izatea, ez da. Eta sustraitzearekin lotuta, bukatzeko, lehiaketa hauek eta urtero egiten ditugun lehiaketa hauek eta Nafar tortillaren eguna herri batean egitea, hau da pixka bat sustatzeko eta berria zabaltzeko, baina gero sustraitzeko, gauzak benetan sustraitzeko, uste dugu ostalaritza beharrezkoa dela. Produktu bat sustatzen da, edo sustraitzen da, produktu bat sustraitzen da, zu tabernara joan eta barran pintxo bezala Nafar tortilla taberna guztietan daukazun egunean, egun horretan esan ahal izango duzu produktu hori sustraituta dagoela. Zeren, pintxo hori ikusteak ere, horrek burura ekarriko zaizu, ekarriko dizu, gero zuk horrek ere etxean presta dezakezula edo kuriosidade hori lortu. Aldiz, ez badugu ostalaritzan presentzia hori lortzen, urtean behingo lehiaketatik, urtean behingo lehiaketara zailagoa da. Orduan, guk enpeinu handia dugu, holako pintxoak, gainea, esaten dizudan bezala, aukera handiak ematen dituenez, norberaren sormenerako, aukera ematen dizu baita ere, Nafar tortilla, taberna hontan, edo hartan, edo beste hartan, diferentea izateko guztietan da. Horrek ere bere grazia du, ez da, barietate horrek. Eta taberna bakoitzak bere tokea eta bere originaltasuna emateko, eta, interesgarria da. Horrekin batera, esan dizut, zea dela, elkarte euskaltzale bat garela. Orduan, guk egiten dugu publizitatea, etortzen gea honea etorri garen bezala, saiatzen gara bai telebistan, bai irratietan eta aldegun toki guztietan argitalpenak egiten.
hau promozionatzeko, eta gero, nafar tortilla eskaintzen duenari, eskaintzen dizkiogu vinilo batzuk, kanpoan jartzeko, jendeak jakin dezan, toki horretan nafar tortilla zerbitzatzen dela. Baina, hori guztia eskatzen dugu gauza baten truke. Eta da, zerbitzua euskeraz ere eman dezaten taberna horretan. Orduan, horrekin lortzen dugu, pegata ikusitakoan, kanpotik datorrenak, jakitea hor nafar tortilla emango diotela, eta nafar tortilla euskeraz zerbitzatuko diotela. Hori da asmoa. Horrekin lortu nahi dugu baita ere, euskal komunitatea pixkatek konpaktatzea, eta, bueno, jakitea euskeraz nun hartuko zaituen, bizigu begiak jarri gabe, edo begiak trenari bezala begiratu gabe, euskeraz eskatzen duzunean. Eta, bueno, hori batez ere, euskera aulago dagoen tokietan, uste dugu lan importantea dela. Etxarrin hartan niko premirik ez dute, baina, bueno, Iruinen importantea da. Eta orduan nahi duguna da, urtero, berriro ere, herri batean olako bat egiten denean, herri hortan eta inguruen ostalaritzako ekimen hau martxan jarri, eta baita ere, beti komunikabideetan eta presentzia pixka gehiago izango duela aprobetxatuz, lehenagotikan ere hasita dauden tokietan, aprobetxatuko dut, ez dakit, zilegi dan propaganda egitea, baina gure lana hau denez, momentu honetan, Gaztelu plazako bartxokoren propaganda egiteko, han daukatelako nafar tortilla, Arantxa bertako sukaldariak egina, tartekare auguri olako lanetan laguntzera etortze zaiguna, eta oso nafar tortilla goxoa prestatzen duena. Primeran, mila esker, guzti hau kontatzeagatik, eta nafar tortilla jende gehiago ezagutzen duen. Oso ondo. Tartetxo bat ematen badiozu, oraindik ez dizut kontatu, zen dokumentuetan ageri dan nafar tortillaren aipamen hau. Oso interesantea da. Hau ageri da, zirrikituko papera, gaur egun esango genioken paper batian. Zirrikituko papera esate zaio erderaz memorial de ratonera. Alegia, zirrikitu azpitik, ateko zirrikitu azpitik, sartzen dan paper bat. Gaur egun esango genioke buzón de sugerencias. Edo iradokizun buzoia. Zirrikituko papera zan orduan. Garaiaik gaur baino demokratikoagoak ziren edo ezakit, edo agintariak jendearen gandik hurbilago zeuden, ezta? Eta edonork pasazezaken Nafarroko gortetako ateko zirrikitutik iradokizun bat idatzi da. Eta gero hori debatitu egite zen gortetan. Gaur baino errazagoa, gaur prozedurak eta protokoloak komplikatuagoak direla orduan baino. Orduan hori bezain erraza zen, zuk iradokizun bat idazte zen duen, zuri importantea iruditzen zaizun zerbait, eta ate azpitik pasatzen zenuen, eta ura debatitu egite zen korteetan. Horrelako batean sortzen dago. Dokumentu hori idazten dute Nafarroko nekazarien izenean idatzita dago. Badirudi, hori sakon aztertu dutenak eta Iruñerriko nekazariek bidalitakoa dela. Nafarroako, erresumako nekazarien izenean. Eta kexa bat da. Kexa bat da, esanez, ez dutela baimenik gainezkako gari uzta esportatzeko. Gari asko biltzen dute, lan asko egin ondoren noski, eta soberakina ez diete esportatzen uzten. Legez galazita dutelako soberakina esportatzea. Horrek zer ekartzen du? Horrek ekartzen du prezioak ondoratzea. Eta beraz oso gaizki eta oso pobre, hainbeste lan egin da gero, oso gaizki eta oso pobre bizi direla salatzen dute Nafarroko nekazariek. Salaketa hori egiteko da pasatzen duten txostena. Eta txosten horretan, ez izateko adierazpen huts bat, esplikatzen dute, baina zehaztasun miresgarriez, Nafarroan dauden bost klase sozialak,
eta dira bata apaizak, bestea dira kuriales edo esateana ofizinistak, esango genduke, besteak dira ofizioko jendeak, gremioak, besteak dira nekazariak, eta bestea ez naiz goatzen ja, edo militarrak izango dien, edo komertzianteak izango dira besteak, hori da. Ez naiz, buruz ez naiz goatzen, baina, hortxe txostenak eta zintzilik dauzkagutanak interneten, Eta esplikatzen du, horietako bakoitzak, zer jaten duen gosaltzeko, zer jaten duen amaiketakoa egiteko, zer jaten duen bazkaltzeko, zer jaten duen askaritarako eta zer jaten duen afaritarako. 5 klase horietatiken, 5 otorduak, 5 otordu, 25 otorduen deskribapena da. Hori antropologiaren aldetik ikaragarria da, eta historiaren aldetik deskribapena da, baina zoragarria. Eta zer jaten duten deskribatzea aparte, nola jazten diren deskribatzen du baita ere. Beti nabarmentzeko batzuk nola aberatsago edo hobeto jantzi daitezkeen besteak baino eta. Deskribapen bat da ikaragarri, interesgarria. Eta hor ageri da, uste dut, afaltzeko, azken otordua, afaritarako, esaten du, 2 o 3 huevos en tortilla para 5 o 6. Hori da, afarilla. Eta esaten du, porque nuestras mujeres la saben hacer grande y gorda, añadiéndole patatas, atapurres de pan u otra cosa. Beraz, migas esaten etzekiten oraindik. Horrek erakusten digu bi gauza. Gauza asko erakusten digu. Gauzetako bada, 1817, ikusten baldin badituzu Bonaparteren mapak, euskal dialektoen mapak, die 1860 ez dakit zenbatekoak, orduan die oraindik 2 belaunaldi geroago. Bonaparteren garaian oraindik Iruñerria euskalduna da. Hau da, 2 belaunaldi aurretik, eta euskaldun peto itxilek garbi dago zirela, zedi migas esaten ez egiten da, otapurrei, atapurres esate zieten erderaz. Haien erdera nolako zen, horrek oso iradoki garria da, zetik eramate zaitu oso bestelako Iruñerri batera, ez da? Iruñerri euskaldun ele bakar batera. Eta ez hainbeste. Ez da inbeste, hori horrela izan zela. Iruñerri euskaldun elebakar batean sortu zen patata tortilla. Eta, hortikan ere, beste iradokizun bat gure aldetikan da, Nafarroko hainbat eta hainbat tokitan migas zerbitzen diren toki horretan, erdera ere pixkat koloniza dezagun, eta atapurrez jartzen hasten diren zatik, hemen ondo dokumentatutako hitza daukagulako, ezta? Otapurren gaztelerazko bertsio hori. Nola bukatu zen historia hori? Honekin bukatzeko. Dokumentu hori sartu zen, Nafarroko gortek debatitu zuten, eta arrazoi eman zieten nekazariei. Baina agintea ez zuten. Errege ordetza bai, baina agintea dena Madrilen zegoen. Orduan, erabaki zuten eskatzea Madrilgo gobernuari debeku hori kentzea. Debeku hori zergatik antzea, badakizu garai batean ogilaren prezioa igotze zen eta iraultza zen kalean. Jende ateatze zen dana txikitzea eta bastar guztiei su ematea, ez da, ogila igotze zalako. Erregeek eta agintariek bildurrik handina horri zioten. Orduan, errexena zertzen. Esportatzea galazi, garila sobran eta ogilan merke. Jendearen zatan. Eta nekazariak izurratuta. Horregatikan, Madrilea joan zanean, Madrilek esan zuen, ez. Berriro bigarren saio bat egin zuten, ez dakit aurrenekoan gobernuan eta bigarrenean erregeari eskatuta olako zehose egin zuten, bigarren aldiz eskatu zuen, eta bigarren aldiz ez. Eta txegiatu ziren, Nafarroko nekazari gizajok, lur jota ordura arte bezala. Eta interesantea da, gaur egungo nekazariek dituzten uste politikoak eta kontutan izan da, olako historia. Argitaratzea eta ezagutzera ematean ez da oso beran. Ikusteko nortziren laguntzen zutenak eta nortziren gauzak ondatzen zituztenak. Tortillaren historiarekin azkenean? Pentsazazu, zenbateko kontua, zenbateko
zenbat zabaltzen diren olako kontu xume baten adarrak. Dena den guztia jartzen duzu ez duen webgunean, ez? Bai, kukubaten da, hori bat, kukubat.eus. Kukubat.eusen sartu eta hor bada atal bat, Nafar tortilla eta horren barrenian daude dokumentu guztiak. Hemen kontatu ditugun kontu guztiak eta gehiago ere bai. Mila esker, gurekin egoteagatik. Eskerrak zuen, jaukera emateagatik.